Aitzol, apalantza. Noni bai. Egunon. Nola zaiz? Zemuz gira. Mentxe. Zemuz, badaki zen. Pixkat bazakarkik. Arra pixka bazakarkik. Eba, motel. Hemen jo berdeula esan digu, Zantziuek. Ta nik nahi ez, o. Kriston puta da inaldia. Etxige konfiantzik ematen. Lasai, segurtasuna, danan aurtek. Aitzol, apalantza, errezil larra. Alaxenok, bai. Zuek guri egun errik erreru, edek errezil, Bai, politia, erre. Bueno, earkitak arai baten, ojo espano, rallitan da bilile, ezta? Bai, beti txiki diatik gana afizio gaukio, etxian danak boise kotxe zalek, eta anai eta biok, bai, rallitan ibiliek. Zer eskaintze zuen, Aitzol? Gehien bat Euskal Herrien hegaldi turistikok, tarteka filmaketako lan ematzuk ateatzetuk, baina, aurtengo udaran dara ja hasi gaituk, helikopteroak gaintxo bate baik, da publizitatea pankartak egiten. Hori usteet Ibizan ibilia izela, ezta? Han oso diferenti izangoek? Hoi da, bai, Ibizan beste euskaldun batek diskotegatzekak, eta nahi esan publizitateakin diru asko muitzek, da aurrenengo izan gaituk, Ibiza bertan helikopteroz pankarta egiten. Ezkontzak ere, usteet dituzuela, ezta? Bai, guk ezkontza ez egiten, ezkontzako ekarri etezkegu gonea, baina bai. Paisak eta zinegotzik eta hola, ondik ez. Separazio, emate igual, Andreak ez duela nahi helikopteroan sartu, baina ez. Nik eganitetenen baldakik bildurrik ondina zenek ematearen, ontsi zanguren. Ota. Errematxek. Jartzen hau zean ondon, Bai, egon ondon, eta guztien hau, onbezteneko traste zarra. Hau askauko balitza. Metroti metro rematxe, sistrin batekin. Bai, baina, esan ditena, 10 minutuko hegaldi bat iteako, dana behitzeit. 10 minutuen esango helikopteroak zehauke orduan berriz behitzek. Honek hartzeizkeek, ikerare azken bian, ume jaio berri hartzenean, baina lastan gehiago. Ospeik txarrena, famitxarrenak avionetaz ezkeek. Batez ere aiker hortzetuak, ez da? Bai, esperientzik honek pertsonala aikintzeka txarrena, holaxe galdutako Launen bat, eusteratik azten egitzela, ez da? Bai, hantxe galdunenik adizkia da. Neonek errespetu guztiekin, da aik jarri gabe egin seguro, zei hane oso noizien behin gertatzen baina, ni neonek ez dizki guztuko nik. Avionetak. Bai, helikopterokin sentitzera honi seguro, da nire mundu hausetek. Oidek. Pasako olga barba? Altatxo bat emago jo? Aitzol! Hemen txegitxabek eta hemen traste mordo bat ikusten dit. Beti esan ditzen dugu, motorrak gehatzen hori pasaletxeke, baina failioke beti izatei aurrenengo indizio bat zerbaitena. Orduan, motorre puska horretik aurrenengo zebat izan letxekek, ostra, presioa normala baino gura gozoko, temperatura igotzen nahi dek. Orduan, begi beti damakik hor, eguneroko bizitzan helikoptero estetibetzen, gauza simple batetikan, ezin detelako permititu diru aldetikan, eta kaulako helikoptero laneako, honek guri diru emabatzuk guk. Ero hastian gehoneko gastatzali madeu, haste aukeran alperri lanen jarrote izango guke. Hemendik errezilea azkarrazko aldatuko genuke? Zetxun, beti hortxe ezkerretan ernioen ondon, hoxe basa, oso minutu. Erkizio, bani presnatxio pa. Bai, ez da, arraiko eta... Gazaitu nahi pixkat, Geo zeitanen da... Negaina bakik, horri martxan jartzeko horre. Konfiantza pixkat ematik. Bale? Bate ezaik. Konforme, hasi guaitu gordun. Oidek. Abixua eman diek, ez da? Norbaiti abixua eman diok? Oidek plan de vuelo indeu, Donostira, eta ja martxan jartzen. V6 motorra martxan. V6 motorra? Hoi da. 225 atzalde. Aurrenaitek, guzti eskio, nola idian, ez da? Bai, indeuna da motorra martxan jarri deu, da jarraian enbrake baten bidez, korreak engranatzeia, eta ja palak martxan. Oina aurreneko errenkia izan ikan, hemen pare bat minutu. Pixka berotzeko. Hoi da, hemen ikerear importantia da, temperatura danak ondo izatea. Tendia lasai sartzea alda, edo hemen tokatuko zeitarteka, zirkon bateo beste, tokatuko zeitarteka, ez da? Danetik ando sartu, bai aitortu berdet, ez diela danak eguneko lasai sartzen. Atea bai, nire zaututa aurrengo galdera zenbat urte azkak, seguru balaiz, 3 galdera itetxo, baina gero ja egizan. Ni gaztiago, ondi? Bai, baina... Gaztiak enfilatzez edo? Igon, nik balde izateten bete, jende zaharrana izate, baina 75 urtekuak, areia bere bezimoru emandek, horren areia hildare askotan etzeko emeste mortan, janik 83 urte moendi motel. 83? Bai, nik moendikan. 83? Rekorrido ondizek, atasik, Piskapa, 83? Nahi, behintzat izatia. Gure kamara etzekila, nola da bilen. Bueno, ja temperatura ekartzen egatxok. Hau itxason ibiltzen gaski. Bai. Nian ondo ibiltzen hau. Dana ondo. Da martxan jarriko gea? Abante.
ondo pasa motilak, zurata. Da, baguaz. Ai, joan, Erikoza, suabe, hortxe ja oantxe iria. gora. Da guain, ikusten bezala hankakin, ikordi giratze dau. Da suabe, ba aurreaka. Hau ez da egazkinan despegat bezala ba azkarritu duna. Dana suabe. Da beti, aurre abiedura hartu ala, helikoptero goraka. Hemen paraje harra ikusiko ditu. Bai, moten, bai, da ja. Euskal Herrin gehiago gainea, dana berde ikusikan. Etorri, beldurrez etorri gara, baina zeharo lasaituta azze gozatu hartzen ari garen traste honetan. Gainera, leiho kuskuseroak izango dira munduan, baina hau bezalako begiratoki alkaueterik inonez. Hiru mando dauzkak ez da, Itzol? Bai, hori da, eskokien emateio zikliko esaten dana, bale, honekin bat abiedura kontrolatzeio, ezkerreko eskokien kolektiboa kontrolatzeio, honekin altura, eta hankakin, esateana, barkoko timoia izango auke, rotor dekola. Hautek hau. Pista politak, Pista, harri-garri. Nitan ala zeitu nahu? Bai, izta. Zetzuk batek ezkaiken hemen. Bueno. Horrealeko gaur zaudek? Bai, zubietako polkanpok bertan. Entrenatu erkoiek gaurten, Bai, oidek. Zozen eba hue. Bai, zozei berrozeak. Nola pixkat urduri eguan asean ez dit esan. Da ez tekez zarre gertatzen, bale? Hemen aize kontu itzen duna, bale? Zeok, iparra aize, ego aizia. Ego aizia hemen Euskal Herrien, esango nioke pixkat gaurro isiodek, bale? Ego aizia. Bai, da torrelako beitikan, ja, esango nioke Espainialdi hori pasata, da Euskal Herrien sartzean nien, baina zetorrek aizia pixkat turbulentego. Ona iketa. Hemen gabera hor kable ikuste eskin jau, hori da kontu zibili berrez da? Aurkarik gauteina. Kablek. Helikopteroan aurkarik gauteina, kablek, bai. Bai, gaur betzela, egualdi honakin dan ondo ikusten dek, baina eguraldi txarra danean, kontun hartu berdek jozein likutan, bailara askotan, trampak jo lehizkela. Orduan, beti jo berdek, gaurrikin itziten itxeok, baina eskoiko begizak beti, baina ojo, honek bere trampazekak, txorik airien iltzeiok, txorik etzek erradioikan, Bai, getorri teituk. Aigetorri tetxok, orduan beti jo berdekak, beti erne, hemen. Gertatzaldia txokek. Txorikin bai. Nino. Hor arrisko izango kek hau puskatzia eta... Bai, oa indikan daukero pala eta jutia. Baina, txorik ez dituk, bai ozein lekutan bilatzen, normalea txori haundik, izatetuk arkaitz ondotan, zapelatxa putreko idanen normalea hautetxok, mendi haundin ondotan, orduan, beti ibili berrakak, kontu hemen. Abiazioa gauza politiadek, baina oso erne jomerek. Deskonfiauta jomberde beti danekin dana, ondo indare, pentsatuz, ostra, arazo bat baneka zengo jo, venga, errepide horta, venga, zelai horta, beti improvisatzen, gauzer gertako balitza, Hemen pentsat txarra izango ala, baso gaina, herri edo hiri gaina, itxasua nola ez? Hoide, goitan beti saiatze deunadek, altura pixkat hartzen, ozein arazon aurrian, alturan balimao, denbora aukitzeko, area honean joteko. Bona Itzol, ni lasaitu nahu ziero, Bai, izta? Bai. Ja gozatzen. Ergiziok, eskerrik asko. Hoidek. Segi holaxe, nik gauza esango diat, berriz errepikatzeko mokua iritu zeiak, Bai, izta? Bai. Hoixe, pentsatzenen. Oso ondo. segi, Bueno, launak, airetik, agurra gaur, errepikatzeko mokua, Zoriora Itzol, segi holaxe mote. Eskerrik asko. Halako jendia berdiuta. Aioko.